baliabide publikoen eraginkortasuna eta haiek maximizatzea eta askotariko udal zerbitzuen arteko sinergiak bultzatzea bezalako oinarrizko irizpideen aplikazioaren bitartez adierazitako interes orokorraren defentsa honetan, zerbitzuen proposamen bat osatu dugu. Proposamen hori azkenean Erromoko nagusien etxea ere gehitu diogu. Eta horretan, erabiltzaileek haien beharren araberako instalazio moderno eta egokiak izatea albideratuz eta gainera Erromoko kultura etxerako aurrikusitako erabilera anitzak ere haien eskura jarriz. Eurekin beraz, nagusi etxearen erabiltzaileekin, dihar dugu haientzako zerbitzuetarako eta gure herriko gizarte eta kultura ekipamento nagusienean kokatzeko proposamenik onena osatzeko lanean.